Euskara planak diseinatzeko eta garatzeko prozesuak egiten ditugu erakunde bakoitzaren ezaugarrietara egokituta. Udaletatik hasi, foru erakunde, sozietate publiko eta gainontzeko erakundetara. Herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko eta hizkuntza ofizialen erabilera eta presentzia bermatzeko, erakundeek euskararen erabilera normalizatzeko planak egin behar dituzte. Bi hizkuntza ofizialak, gaztelania eta euskara, ez baitaude egoera berean. Lan horretan, garrantzia berezia ematen diogu heziketa soziolinguistikoari. Euskararen inguruko iritziak eta ikuspegiak partekatzen ditugu, egungo euskararen egoera zein den aztertzen dugu, euskararen lege markoa azaltzen dugu, eta langile publikoek euskararekiko duten erantzunkideatasunaz jabetzen ditugu. Politika publikoak ez direlako neutroak eta euskara sail barruan zein kanpoan hartzen ditugun erabakiek inpaktu bat dute euskararen erabileran. Finean, euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetatzeko eta lanean euskara erabiltzeko denen artean adostutako estrategiak abian jartzen ditugu. Lanerako egiturak sortuz, gogoeta guneak dinamizatuz eta abar. Arrakasta lortzeko, erakundeko kide guztien inplikazioa eta jokoan duguna ulertzea garrantzitsua da. Hau ez da utopia bat. Aspaldidanik euskaraz funtzionatzen duten erakunde asko daude, eta prozesu horretan gure bidelaguntza eskaintzen dugu.